Egi luzen desagerpena ikertzen ari den epaileak kasua fiskaltzari eman dio. Atxilotutako personen inguruko ikerketatik informazio baliogarri gehiagorik atera ezin delako. Horrela azaldu du Anberesko justiziako bozeramaile batek. Odei Egi Luz non dagoen argitzeko, atxilotuekin orain arte egindako ikerketek ez dute emaitzarik ekarri alegia. Hiru lagun daude atxilotuta une honetan eta epaileak beste hilabete luzatu die gartzelaldia. Epaileak datozen asteotan erabaki beharko du zer egin Galdakaoko gaztearen kreditu txartela eta telefono mugikorra zeukaten persona hauekin. Anberesko fiskaltzatik azpimarratu dute urriaren 19 ezkerostik desagertuta dagoen Odeiren bila jarraituko dutela.